Kaixo, kaixo ekipo, zer moduz? Zer moduz astea? Bueno, bigarren erronka erreixa izan zen, ezta? Goazen orain hirugarren erronkarekin. Oroitzen zarete nola egin behar genuen? Bai, ezta? Astero bideotxo bat igoko dugu erronka batekin. Unitate bakoitzan 4 erronka egungo dira. Erronka batetik bestera pasatzeko aurreko erronka lortu behar da. Erreixa ez da? Animo ekipo! Ea ba, prest zaudete? Aurrera! 3, 2, 1... Hirugarren erronka. Irteren atalak errepasatuko ditugu. Aurreko erronkan ez zitzaigun bat ere argi gelditu. Batzuk ikusi genituen atal batzuk, baino ez denak. Beraz, lagunduko diguzute gelditzen zaizkigun atalak ikustea? Bai? Mila esker ekipo! Lehenengo pista. Pista hau liburuko 18. orrian topatuko duzue. Hemen argi dago zer dagoen, ezta? Irtera bat ondo kontatzeko aipatu behar ditugun atalak. Bai? Goazen irakurtzera. Lehendabizi izenburua jarri behar dugu. Hori landuta dago, orduan erraixe izango da. Gero, noiz joan ginen? Nora joan ginen eta nola joan ginen? Gero, hori aipatu ondoren, egunean zehar zer egin genuen jarriko dugu. Goizean zer egin genuen, eguardian zer egin genuen, eta arratsaldean zer egin genuen. Pista ona, ezta? Denak elkarrekin ondorengo orriak egingo ditugu, 25. eta 26. orriak. Prest zaudete? Bai? Erreixa dira, beraz, ez kezkatu. Azalduko dizu zer egin behar den. Oraingoan, noiz galderari erantzungo diogu. Noiz galdetzen dutenean, bukaeran an jarri behar dugu. Bai? Adibidez, iritsi zenean, esan zuenean, egin dudanean, erosten ditudanean, gozaltzen duzunean, ikusten duzunean, bai? Goazen lehenengo galderarekin. Noiz joango zara etxera? Ikastola bukatzen dudanean, bai? Ulartzen dezute, noiz galdetzen badigute, bukaeran an jarri behar dugu, bai? Goazen hurrengo galderarekin, bigarrenarekin. Noiz joaten zara parkera? Merienda jaten dudanean, bai? Gauza berdina, noiz galdetzen diguten, beraz, nean jarri behar dugu. Dudanean, bai? Benga, azkenikoa egingo dugu eta gainontzeko galerak zuek bakarrik egingo dituzute, bai? Oso erreixak direla. Noiz etortzen dira gurasoak ikastetxera? Irakasleak deitzen dienean, bai? Kasu honetan ere bukaera ean da. Ulertuta maitiak, orain gelditzen diren 7 galderak zuek bakarrik erantzun. Oso erreixa da. Animo eta edozer gauza korreoaren bitartez idatzi, bai? Nik erantzuteko pres eta laguntzeko pres nagoela. Gero arte maitiak! Hemen txenago berriro, zer moduz aurreko ariketa ondo ezta oso erreixa zen. Ziur nago primeran egin dituzutela, beraz, zorionak! Orain, hau zuek bakarrik egin beharko dituzute. Hemen antolatzaileak ikusiko ditugu. Zer dira antolatzaileak? Kasu honetan denborazkoak dira. Denbora zehazten dute. Hemen batzuk ditugu. Aurreko astean, asteko, iritsi ginenean, etxera bueltan, ondoren eta bazkaldu ondoren. Zer egin behar dugu? Oso erreixa. Hurrengo testua irakurri behar dezute eta aipatu ditudan antolatzaileak leku
aproposean idatzi. Hori besterik ez, ekipo. Erreixa ezta? Animo eta zalantzak baldin badituzute, lasai galdetu. Primeran ekipo, aurreko ariketak egin dituzute, beraz 3. erronka lortu duzue. Zorionak, ekipo!